Amabiak eta 24 pronostikoak betez, 22 eta 6 irabazi dio Dario Elordiri Bastidan jokatutako buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako lehen norgehiagokan. Gogora ezagun, biek ala biek lehen partida izan dutela buruz-buruko txapelketan, eta biek ala biek binaka kolpe gogorra jaso zutela euren momentuan, batetik Dariok galdu egin zuen Lozarekin batera Peña eta Landaren aurka, eta horren ondorioz finaletik kanpo geratu ziren txapelketan jaun eta jabe izan ondoren, eta Elordik berri Zabaletarekin tanto bakar batera 21 eta 17 zioa zela, azkenerako Lasok eta Albisuk txapeldun izan direnek irabazi egin zieten, eta horren ondorioz, bi pilotari hauentzat oso garrantzitsua zen gaurko norgehiagoka, dakizue moduan final zortzirenetako partida irabazita buruz-buruko txapelketa nagusiko 8 onenen artean sartzeko aukera baitauka pilotari horrek, eta hasieratik Dario aparteko maila eman du. 5 eta huts aurreratu da, eta sakearekin egin du min. Sakearekin ikeragarrizko mina egin du, Aitor Elordi hor ikusi dugu, atzean zain, gero eramaten zuen behar bada sakea, baina Dario aparteko alarekin dago, aparteko txisparekin, binakako txapelketan zehar ere erakutsi du, eta hori oso garrantzitsua izan da. Egia da, hor partida hasieran tanto bakar batera jarri dela Elordi ere ongi hasi baita sakatzen, biak alabia sakatzaile handiak dira, handiko pilotariak, Dario behar bada kolpe luzeagokoa, baina Elordik ere baliabide apartak ditu buruz-buru jokatzeko, eta sakearekin min egin du, ondorioz 4 eta 5 jarri da, baina gerora 6tik 9 eta 6tik 22 zuzenean joan da Dario. Eta zerrekin egin du min, Ormabikoarekin. Aurtengo txapelketa hau inoizko momenturik onenean harrapatu duela esan daiteke Dario, orain arte eskuetako arazoekin eta buruz-burukoa frontoian entrenatzeko ere denbora gutxiagorekin ibili izan da Ezkaraiko aurrelaria, eta aurten berriz binakako txapelketan oso partida gutxi utzi ditu eskuetako arazoen ondorioz. Aipatu dugun moduan gainera txapelketa bikaina egin du naiz eta azkenerako ez zuten finalean sartzerik izan, eta buruz-buruko honetarako ikusi da motivazioz, gainezka konfiantzaz iritsi dela, kolpea garbitiraz, ahal handia erakutsiz, eta benetan oso serio hartzeko hautagaia dela erakutsi du. Egia da, multzoan ez duela aurkari errezik izango, Nor eta Altuna eta Laso, buruz-buruko txapelduna eta binakako txapeldun ordea eta binakako txapelduna, pentsa zein izango dituen, baina horiek ere erne ibili beharko dute, Dariok Altunaren aurka jokatu zuenean esate baterako bitan jokatu dute buruz-buru, eta bietan estutu galanta eman dio Ezkaraiko aurrelariak amezketakoari, eta Lasok ere kontu zibili beharko du. Dario bezalako aurkari bat beti oso arriskutsua baita, hor eskuin ezker sorbaldean okerrezpanago une batean arazoak izan ditu, aldageletara sartu behar izan du, baina gero egia da, partida azkarra proposatu duela Ezkaraiko aurrelariak, eta horixe berak proposatu duen bezalakoa irten da azkarra. Ormabikoaren bitartez atera du etekina, Bastidako pilotalekua horretarako eskerronekoa da, eta gainera Dario aparteko ahala eta doaia du jokaldi hori egiteko, eta horrela egin dizkio, tanto asko izan ere Elordi hor erdibidean geratzen zen, aurrera atzera ematen bazion ere oso atzean jartzen zuen. Oso partida zaila izan da gaurkoan Aitor Elordirentzat, eta ez du soluzio ematen jakin, ez du jokoaren ekimena behin ere hartu 9 eta 6ko horretatik aurrera, eta kolpe gogorra hartuta joango da noski Maiabiako aurrelaria, izan ere ilusioa izango zuen aurtengo txapelketarako, 2023an txapeldun izan ondoren, behar bada hurrengo bi edizioak ez dira amestutakoak izan Aitor Elordirentzat, buruz-buru ez baita fin ibili, aurtengorako ilusioz izango zen, binakako txapelketa ere oso ona egin du, ia finalean izan ziren tanto bakarrarengatik, baina ez da, Dario askoz ere gehiago izan da, aurkari erraldoi bat izan du aurrean, eta erraldoia jaterik ez du izan Aitor
Elordik. Beraz, Dario final laurdenetan izango da, final laurdenetako ligaxkan, buruz-buruko 8 onenen artean, hain zuzen ere, eta Elordik berriz, Lauterdiko San Fermin torneora eta Bizkaia torneora, begira jarri beharko du, orain ziuraski partida osagarriak eta jokatuko ditu maiabiakoak, baina jada uda begiz jota izango du kolpe hau igaro ondoren. Noski, gogoratu beraz, Dariok 22, Elordik 6 Bastidan.